Kaixo ikusentzule Mateok. Gaur mirutegian notizia handi bat daukagu zuei emateko. Euskal Estatistika Batzordeak ikerketa egin du euskaldunon otsuren inguruan eta erabaki du mirutegia telebista dela telebistarik ikusiena. Beste telebiste baino ikusle gehiago daukagu. Euskal Estatistika Batzordeak esan du euskaldunen 65%-ak ikusten duela mirutegia telebista. Datu hauek oso pozgarriak dira guretzat, eta oso pozik gaudenez, iragarki bat egitea pentsatu dugu. Aurrera, egitaragua errotulua. Jon Miru gure kazetari finak egingo du gure iragarkia. Ana publizitate agentzia batera joan da, publizitateak jendearengan eraginik duen jakin nahi dugu. Mirenek Aldundiak ingurumena zaintzeko prestatu berri duen publizitate kanpaina bati buruz hitz egingo dugu. Jon eta Anderrek jolas bat proposatuko digute. Esan bezala, mirutegia telebistaren iragarkia egitea pentsatu dugu. Hor daude Jon eta Ander landa-lan. Hau da planoa. Zu kanpoan zaude. Nire agindua entzutean sartu. Eta presaka, ordenadorera etorri. Honaino iristean, gelditu. Paperak mai gainean ipini, jesarlekua atzera bultzatu, eta jesarri. Jesarri ondoren, ordenadorea piztu, eta hartu paper bat. Papera irakurtzerakoan, eskuaz igurtziko kotxa. Hori egitean, moztu egingo dugu. Ulertu duzu? Uste du baietz. Froga bat egin nahi dut. Ados. Aurrera, Ander! Ekin! Ez, ez eta ez. Paperak eseri aurretik ipini mahai gainean. Eseri aurretik, Ander. Honaino iristean gelditu, eta paperak mahai gainean ipini. Ipini ondoren, eseri. Bai, markatu. Ea, zure agindua entzutean, sartu egingo naiz. Eta presaka etorri. Ona iristean, gelditu. Paperak mahai gainean utzi, eseri eta ordenadorea piztu. Ondoren, paper bat hartuko dut eta irakurri. Irakurtzerakoan, kokotza igurtzi. Ados, oraingoan bai. Bai, grabatuko dugu? Bai, grabatuko dugu. Kamara prest? Bai. Mikroak prest? Bai. Denak prest? Bai. Jantzi, Ander! Ez da erraza iragarki bat egitea, ez. Lan handia eskatzen du bai. Ez. Ez eta ez. Paperak eseri aurretik ipini mahai gainean. Eseri aurretik, Ander. Papera irakurtzerakoan, eskuaz igurtziko kotxa. Honaino iristean gelditu, eta paperak mahai gainean ipini. Jesarri ondoren, ordenadorea piztu eta hartu paper bat.